Egun argi esnatu da Gernikan. Herriko plazara hurbildu zara. Soineko urdina eta amantala grisa soinean. Antxa aritu zara, bat eta bestea agurtzen. Zer moduz, Serafina? Zer moduz, Serafina? Eguno, Jose Mari. Eguno, Jose Mari. Ziento kaporru, tomate aziak eta letxuak saldu bitartian. Irribarrez ikusi dituzu gazteen zirizarak. Bizipoza besterik estenean zuen bihotzean. Thank you.
tiraron.